eta inok baino hobeto Juan Muguerza izautzen doan pertsonika. Bera, Felix Astigarraga, porru, izautzen dozue Felix eindan, esaten abezela, etorri jatanian materixalakin, erderaz esaten abezela, si no lo veo, no lo creo. Arezakan materixala. Hasiera baten esan zigutenian, maiatzeko konzertua posiblea konbertan nire eurartea zaren bai, baina nundik atara hori informazio betetzeko. Baina ustela alderantziz, problemia mozten diotela, gauza asko. Da, jere guztia zintot esan, eske, emo ginean alatzateko saspirak arte hemen. Horreak infeliz, bihotzez, eskerrik asko, benetan. Bueno, esan duten bezala, Juanito, 1909 garrego urtean jaitxo esan, maietzean, ondala, 125 urtean zuzen. Posta naizian, eta Juanito bera zan gaztiena. Bere arreba bat, hemen adin bat dauko unok, ondo esautu gendun. Jesus Muguerza, zer horia. Adin bat dauko unok, eta no, sin falta. Juanita, Jesus Muguerza. Gero, umetaz, Juanito Muguerza eskolara, duten zan, eskolara, lagunekin ibili, eta Klub Deportiboko porteru ere izan zan. Baina, gauza baten, korrika, antxitxika, bakarra zan. Inork ez zion irabazten. Hore zan, sustatzeko ezan, ze arrastazun, distantzia berdin zan, igual da, bera, beti, karrera guztietan irabazle. Baina, hasieran, Elgoi Barren beti, bere kuadriliakin, ipini bestia. Betxo, argazki hau San Roken da batarata. Hau da, Juanito. Ikusten dozue, hor txapelakin. Ekarri dut hau argazki hau, musikua daudelako, baina ez dakit ideanik ere zeintzu dia zen honek. Klarinete hau, ez dakit zein da, ez dakit. Hau, Ebariz Bizeta da. Bere urte baten jesua biso, hau musikua, baina bestiok ez dakit zen da. Hor dago, San Roken, lagunekin. Eta, danok ikusi zeben, mutil argalarek froga guztietan, karrera guztietan irabazle zala. Ipeina horrengua, betxo, gaztetan. Hemen gauza kuriosua daude. Hau da Donostia plaza egitutko. Gusten dozu, ez da? Bueno, berako, fijatzen bazeate eskudua, Klub Deportiboak hasieran, ez da gaur egungo eskudua, baizik eta Elgoibako ofiziala eskudua, hor dabe gaztelu bat bezala, eta gero 3 bihotz azpixan hori udalak eta eskudua hori txedaka. Klub Deportiboak hori txezakan hasieran. Gero, fijatzen bazeate, hemen zapatillak, Nike Last Generation, con fibra de carbono, suela de fibra de carbono. Ikusten duzue ez da, honezak jende ditu, abarjenekin, korrika. Donostian, hemen gaztetxu bezala. Gainera, lehenengo karrera, errogarren, inorezioen erazten, gero herrizaki. Hemen daukau beste bat ipini, betxu. Hau da, plantxien azatako argazkixa. Hau da, plantxiko pareta, Elizako pareta. Eliza hau bat dago eta. Hau da, Juan Muguerza, hemen eskudua ikusten duzue, Klub Deportibokua, hau Juan Muguerza. Eta beste hau da, Luis Bolumburu. Eibarren, ospatzen zan, behintzat, Memorial Bolumburu, hemen Juan Muguerza froga bezala, Eibarren Memorial Bolumburu. Hau ze oso laguna zian, oso laguna, baina ez da esan biharrik zeintzan irabazkia. Oso laguna bai, baina hone plantxean. Bitxo, hau da, karrerian hasi aurretik, ikusten dozue bitxo zergi, ipini hurrengua mesedez. Hau ja karreria matxuta, ja beste, bitxo, hemen Juanito, eta hemen Bolumburu. Qué pena, ¿cómo están? Y pues los ejanes, pues los admiradores, lagunak, tal. Hau plantxean atalatan, oso argazki politxea hori ere. Beste karrera bat, hemen ja Donostia gaixe. Eta Donostian ere irabazitzen dut, ipini hurrenguan. Bulegarrian, bitxo ze argazki poli gana. Ze politxa gana argazkia, que maravilla.
hemen ja, bere irabazle, Bulebarrean, Donostian, baina ikusten dozu eze urtetako, bitxorra, aguazia o lo que sea, zera, bueno. Gero, las primeras grandes victorias de Juan Muguerza comienzan en 1917, las grandes victorias, amazazpi urtekin. Irakurtzen du Madrid Sport, edizarisa, periodiko Madrid Sport, 1917an, Juanito, amazazpi urte zakala, ibiltzen dugu. El crack, edo goibarrez, Juan Muguerza, Madriden hori, Madriden. Eta, hola, poliki, jota zua eltzen dira bere premiso nausixak. Espainiako txapelduna 12 aldiz izan zen. Baina hori, pixeta horrela hori ikusiko. Ondoren, Forrest Gump pelikulako musikia entzun dugu. Forrest Gump, bere Juan Muguerza bezala, el hombre que no sabía parar. Forrest Gump, korrika, eta Juan Muguerza, berdin. Horretxeaki oso egoki, obra egoki xaukeratu dut gorkak kontzertu da. Bere ametza hori izan, korrika, Juanito bezala. Aurrera, gorkak.
12 aldiz irabazi zeban Espainiako txapelketak. 2.800 metrotan. 5 aldiz, 1.500 metrotan. 4 aldiz, 5.000 metrotan. Eta behin, 110 metro baiaz. Zer ikusirik ez da gana? Karra de baiaz, bere espezialitatea da. A ber, Iñaki, ipini zule lengo argazisa, Heraldo Deportivo, Madriko periodikoa. Bitxu, nundikan, Felizen nundikan tala de banau. Biblioteca Nacional de España. Hori ez da txantxetari bili, Feliz. Esaten dutenian, dakala bat edizela, baina ez liburu bat idazteko. Esaten dut, 6 liburu enziklopedia bat etxeko bezala. Bueno, bitxu, olako txia Biblioteca Nacional de España, sientu bat daude, nik hau aukeratu dut. Hemen ikusten da, kamaradas, 800 metros, primero, Muguerza. 1.500 metros, primero, Muguerza. 5.000 metros, primero, Muguerza. Barkatu, era la leche. Juanito, es que san un auténtico fuera de serie, claro. Onda da, egun eta piku urteko historiaria, eta... Esati zuete, bia, zamazak urte sakala, Madriko periodiko batek. El crack elgoi badez. Pentsaizu, a ber, ipini urren barraz izan ezedez. Bitxu, baietan. Espezialidadia, itxuria, salto etxerakuan, beso bat atzera botatzen da eta beste horrera. Ikusten duzu honek zer dakan. Ikusten duzu beste honek, alrebez, baina iguala. Beste horrek, bitxu Juanito, a tomar por saco, venga. Totalmente libre. Beso bixak, gora jaso eta salto, baina irabazi? Baina irabazi? Bitxu honek bai estilua, joder, hau uste zer, bitxu bestia. Ben, 17 urte sakala, orduan froga bat zan, Vuelta a San Sebastián deitzen zan, bat irabazi zeban. Gero, Fortunak, etxe zeban beste, Behobia Donostia ez, beste froga bat etxe zeban, eta 4 urtetan presentauzen eta 4 urtetan irabazle Juanito. 1900 eta 19 izan zan gaur egun jarraitzen deban frogia. Behobia Donosti. Bitxu, zen bajete etortzen da, eta ze mundu guztian izan zen. Lehenengo frogia izan zen 1900 eta 19. Zein izan zen irabazle? Bakizu, ez da? Juan Muguerza, primer vencedor en la Behobia de San Sebastián. Espainiako plusmarkistia izan zen 1.500 eta 5.000 metrotan. 18 eta 19 urte zitxula. Pile, argazkia beste bat? Betxu, hau Donostia da, Hotel Maria Cristina. A ver, hola, Hotel Maria Cristina. Bera, Juanito sartzen, bitxu, zenba gente, bitxu, dana, orduan, bera, irabazle, bera. Ipini beste bat, bera, famosua eta ezauna, eintzan, argazio bere mundiala da. Hau da, Paseo Mirakontxa, aldapia, ez da zuen ikusten? Mirakontxa bakizu, hemen La Perlatik azita, goruz. Hau itxuria da, hor Mirakontxako, ez dakigu, hau izango zan, restaurante de postin, edo ez da izango zan. Eta, Felizek esaten zian ez. Honek hirurak, itxuria, honek hirurak, froga baten, parte hartu zuen. Honek gazte honetxen dia, korriko larixak. Irabazbiak dixak, noski, dudaripe. Jaun euskero bere azpeixe esotzen duzu, ez da? Hora, Juanito. Fijaos etxeste, gizon hau Auskalo zertzan. Jode, gobernador, zibilo Auskalos, ez da? Bitxu, bere eskua, bere bizkarrien gainera. Eta Felizek, en labor detektibezka, esan ditz, argazio dela, Baska Goztia. Zeatik. Muy claro. Bitxu, purua. Horre, ez da gizan bane, puluak daude, pulua Baskara ondoren izaten da. Baina, fijaz etxete, bitxu, baina ze jente dauan, eta min ze danok trajea uta, eta... Juan Muguerza bere elegantillo zan, gero ikusiko zuen, pixka, Felizek esatzen, un poco dandy zan, baina, ikusten zuen, hemen, bata pajaretiakin, bera, zorbatiakin, eta beste hau ez da, zen txaketia de acomodador de cine, no ez da, izan dut, baina, famoso y reconocido, baina, el gran salto, el salto al Olimpo, el no va más, 1920 urtean izan zen. Juanito selekzio nogintze ben Ambereseko olimpiadetara juteko. Ipini horrengo da mesedez,
séptima Olimpiada, Amberes 1920, desfile de atletas, España, ekitzen duen. Hori da Juanito. Hori da Juanito. Baina, gauza, zabizuet. Olimpiada bate, pentsaizue, Olimpiadara juteko, selezionetan juteko izan biazean. Ba, Olimpiada honetan, 1920 urte honetan, bi elgoi bakar funtzian. Bat, Juanito, eta bestia, Ignacio Izagirre, upai. Mariluz Izagirre, Jose Izagirre, Friskornua joten zebana. Jose Izagirren Andrea Mariluz, Mariluzen aitxa. Upai. Haura ostera, disco, peso y jabalina. Etxe zeba. Baina, parte hartu zeben bisokan, zeben irabazi. Hani bilizan, mugertza baina ez, hau guztiku eta santa, ez ere, baina bakar, selezio nota egotia, Olimpiadetara juteko, ya bada, el no más. Bueno, ondoren, bandia joko deu, Carros de Fuego, lau Oscar lortu zeban pelikulia. La historia de dos amigos atletas que acuden a la Olimpiada de París, 4 años más tarde que esta, que fue la 8ª Olimpiada, esta es la 7ª. Con una inolvidable banda sonora de Vangelis. Vamos a imaginarnos, al escuchar esta pieza, a Juanito campeón corriendo en Amberes, aunque la película es de París, la traemos 4 años antes, en Amberes, y Juanito corriendo. Carros de Fuego. Anekdota kontatu zure. Oso politxak dialako, periodikoan azaldutakoak baten dio. En los tiempos más tiernos de Muguerza, gaztetxu esanean, Pedro Prat oso famatu izan zen, korrikolarixa katalana. Pedro Prat, un auténtico fuera de serie, bere garaixan. Pedro Prat era el gallo más rápido del corral del atletismo español. En cierta ocasión, Prat llegó al País Vasco al frente de una delegación de corredores catalanes. Al verle, el elgoibarrés le preguntó: ¿tú eres Prat, el invencible corredor?
Prat se limitó a sacar de la cartera una foto suya a cuyo pie podía leerse: campeón de España, Pedro Prat, campeón de España. Con un incipiente nivel de insolencia, el novato del Elgoibarres le dijo: ahora no tengo una foto mía, pero la primera vez que corramos te ganaré. Y entonces te entregaré una foto en la que pondrá: Juanito Muguerza, campeón de España. Muguerza le ganó no una, sino 2 veces. Y en una postal escrita a mano toscamente, entregó a Prat su recordatorio: Juan Muguerza, campeón de España. Histórico, Benito Escuela. Quiero que también sostuvo una gran rivalidad con el vizcaíno Romualdo San Miguel, otro artista. Romualdo San Miguel, bizkaixan, saltzen dira 10.000 referencia, gran ganador de carreras. También sostuvo una rivalidad con Romualdo San Miguel durante 1918, o sea, orduan Muguerza en esos. Para saber quién era mejor, se concertó un mano a mano en Bilbao, en el campo de San Mamés, sobre 10.000 metros, a 10.000 metros. Ausan flexible total, Muguerza. 800, 5.000, 10.000, bueno. Muguerza, que en la carrera fue siempre por detrás de San Miguel, le superó en los últimos metros y le batió por 2 segundos. Juanito Iraos. El vencido pidió la revancha, que el ganador aceptó de inmediato, aunque poniendo la condición que se celebrara en terreno guipuzcoano. Por eso Mames sin Sanzán, Urribua, 12 días después tuvo lugar el segundo acto del duelo en Elgoibar, en Ascube. Vamos a ver, oye, mincheta da campo futbola, lehenao lerunen, baina lerun baino lehenao Ascube zagoen campo futbola. Ascube, San Roque, hor, campo futbola zagoen. El duelo en Elgoibar, en Ascube, antiguo campo de fútbol del club local, antes de Lerún. El llenazo del público fue enorme. Cuando llevaban 37 minutos compitiendo, a falta de poco para el final, San Miguel intentó pasar a Muguerza, pero este le agarró. Los cientos de seguidores del vizcaíno invadieron el escenario de la competición. Se formó tal follón por la pasión de los seguidores de uno y otro que la prueba no pudo acabar. Alta por hecha de Torrena, Semanas después se seguía hablando de lo sucedido en los periódicos y en los bares, en las oficinas y en las peluquerías de caballeros. En las de mujeres, por lo visto, no. Emakumeen peluquerías se ven esa raicha con en las peluquerías de caballeros. García Batintzian hori irakurri banean, bueno, orduan, esaten bezala, eta 20 urte, Juanito eskondu etxen da. Juanito azean Club Deportiboan korrika, baina jara, hori gora zixen, eta beste toke biziteta Tolosan egon zan korrika etxen, Tolosako klubakin, eta, claro, bitxuria Cupido esabien urruti, esertu zeban Tolosako lehanuko neska bat, eta bera, goi urte zitxula, eskondu bintzen. Ipini arkasixan mesedez. Bitxu, Juanito, hau bere emaztia. Ikuste, bitxu jentia dotore, kanotierrakin eta danerakua, un ídolo de masas, deitzen dana, hor, Juanito, bitxu, tan de bitxu, se kate eta se historia txintxi lizka eta bastoiakin, con bastón de mando. Esate izuet, un elegante zan, bai. Vamos a ver, una bien, bai, bueno, baina, Elgoibar maitea, beti hor, osegan. Ipini horren guan mesedez, hona hori, bitxu. Arrazi hau Elgoibarren da bat. Kamiñerokuan, claro, batzuk ez tozue jakingo dunan. Ermoranbide, bueno, Ermoranbide, babuaz goruz, malan hasitza, goruz. Eta eskumaldian, azkenengo etxeak errebuelta handi bat dagoela, aurra zen Kamiñerokuan. Han frontoia eta zauan, eta tabernia zauan. Eta horrein zen, baskai bat, omenaldi bezala. Bitxo beto, alkatia, Don Antonio Arreiaga, alkatia, hor dago. Ricardo Astigarraga, Felixena Itxitxa, Porru, hor dago, bera ere. Eta pentsaizue, jundia, dano kopiakin, kopak, berak ere, hor kopia. Fijatzen etxeste, personaje hau, gero gixo basalduko da, hau zen bere entrenadora batzakan. Eta hori zen bere entrenadora. Hor da, justu bere atzian dagoena. Entrenadorak, bitxo horrele kopia daka berak ere, baina,
baina, atentzione. Fijaos zaitxeste honetan. Ikusten duzu kopatxo hori? Gero esan duzu ezeatik. Baina fijau, ikusten duzu honetan, hau ondixo da, beste bat danakua da, baina, hau. Ojo, esto tiene miga. Aurreko izango da. Bueno, beste ekin, beste argazia, betxu, argazia hau, Vitoriano asko eta foteruak. Ergoi bera dao, hemen, horre bitxuzu bakate eta ze historia, hor, dotore bere txapelakin, eta hemen kopa batzuk. Baina, tak, hor da hori berriz. Zer da eta zeatik esango nik hori? La solución más adelante. Bien, entendido? Bueno, bera, hor da. Bueno, hoy jarraitzu ego, eta kirolakin, jarraitzuz, giruakin, bandia joko deu John Williamsek indako, Los Angeles, Olimpiada Los Angeleserako eintze bat, fanfare, olimpik fanfare, eta hori bandiak hori xera entzungo duen. Aurrera, Gorka.
esan dugu, kopa udala, ez da? Bueno, hori da, berak irabazi zelan, 17 urtekin, 1917 urtean, Campeonatos de España Atotxan izan zian, Donostian. Atotxan. Eta berak irabazi 1.500 metrotan eta 5.000 metrotan. Baina, 1.500 trofeua hauxe da. Hasta ahí puedo llegar. Bueno, guatzen, 21 urtekin, soldautzara junbiar da. Orduan, ezagun beste diz. Eta zeta Afrika tokatzen gaitu. Afrikara jutia, al Rif. Gaina, la guerra del Rif talan atako jakoan. Eta Afrikatik gaixorik etorri zen. Fiebres africanas, claro, berratzen, fiebres africanas. Si hubiera ido a la India, fiebres asiáticas. Bueno, hori. Handi baina, kaskauta etorri zen, handiz. Baina, bueltatzen da Tolosara, eta egisa da konduzitzia asko gustatzen jako. Aber, jaki, horrengua, betxu. Betxu, entrenadora, ikusten da zuen? Lehen esan dutena? Betxu, Juan Muerza. Ke elegante. Gaina, kotxe inglesa izango, esan volantia beste aldean da, onutz. Arrebez, lagun batzuekin, baina, un elegante, baina de mucho cuidado, Tolosa, hor, konduzitzen. Eta, orduan ere, famatua eta izan nahi pini bestia, inaki, betxu, hau Tolosan da. Hor da bera. Betxu, bezeta esorrajeta dauden, jode, nomene, Euskalo zerbia zen, baina horko sombreru eta kano tierra, entrenadora, ikusten duzue? Entrenadora ikusitxe ematen dugu, idi probak edo daudela, eta bera, ez da egin, figura, baina betxu, eleganti, moderza, kategoria, Tolosan ataratako argazkixea da. Orduan, atletak, esan gaur bezala, gaur egun nolakotxe figura bat dago, entre algodones, eta entrenatzia, eta besterik ez, orduan zer da. Puñetas, korrik eta irabazita kopia bai konforme baina bitxartian, bizizateko lanera. Eta bera, enpresa baten hasten da lanean, txofer bezala, kamioiko gidarixa bezala. Papelera del Araxes, han Tolosatik gertu, papelera del Araxes, hango enpresa hortako kamioiko gidarixa da bera. Segitzen dugu, ja etorria sotautzatik, segitzen dugu lasterketekin, baina ja gauzia ez da bezala. Gaixo horrek, kaltere amasa egin zion. Eta bai, segitzu zeban, baina esan el Juan Muerza triunfal, el año 17, 18, 19, horrek izan zen la época de oro beria. Baina gero ja, bajatu gauzia, ez da berdina, ipini hurrengo argazki xa mesedez, inaki, bitxu. Argazki honetan, 25 urte dara. Eta bitxizu eze figura dara. 25 urte dara. Hor da, dorsala, el número 1 eman dibe, baina, ja, 25 urteko mutia, bitxu bestio zelan, bera, ja, empieza ya la soldautza madarikatu hori, bueno, eta hola geratu zen. Bueno, ondoren, gugera txapeldunak, Queen taldiak egindako obra ederra. We are the champions. Queen etxatu dut, por cierto, gauza desabi izu. Oitala amaregun mendarronen ginen, Queenen konzertu da eskaintzen. Esan ahun, ez daki segatu zela. Como hay Dios, ez daki segatu zela. Nikola, egoelako bat jaura ez dut ikusi, guztu segula. Haure izan zen, maravilloso. Baina, eurixia, aizia, hotza, berua, zein bioa, egualdixea ere, alakarta ibioa. Gaur osera bate baino gehiago, ez egualdi edarra egisa konzertora juteko. Me cago en la leche, jode. Gauzatik nago zuet, batek emakitxe ben bat baino gehiago esan ahun, bat, bi, eta borta, amak baino gehiago. Konzerto denpora guztien, ezak tantari jauzi. Hala, egon ginen, aterri, primera. Gero baina, gero amaitxu zen, eta ja lainimak eskintzeren gehiago, emozioak eta, bota zegoen gari zegoen. Baina, komaidoz, ez da gizue, ze galdu zenuen ezinaten ahun. Eta ahun zinatenak, arrazoia emango dia zuen, dudarike. Gero beste gauza bat, lagun batek esaten zian atzo. Beste, Queen, bere abeslarisakin, gitarra elektrikua, bajo elektrikua eta bar. Ganak egoi bartarrak, eta ez gara konturatzen, eta errazoen esanan lagunak. Uratzo normala da, kasi Jon Murutxagan, kantuan, zela egin kantuan. Sinismo ezin dakua, baina egoi bartarra, hori ekarriko bagendu niz esan duzu, ez da gehi, Iruñatik.
fenomeno. Ez, produktu Elgoibarra ez dana. Gitarria, bajua, danak Elgoibartarra. Horren guan, lotxe gauza bat da baina, txorra da, eurixan dauela, eta bala, salto narkutietan eta zuetza txarra, ezineten ahun, aguantarse. Por cierto, aprobetxatzen dut esateko gurrengo kontzertua, ekainak 6an izango da, 6 del 6, Trinidadeetako konzertu berezisa. Igez, Serafin Zubiri izan zan. Zutan egon da, zertaz kortor, detetxe du berezi bat. Hauten da, korrontzi, modan dagoen taldia. Konzertu izan da, impresionante. Asi zaitxesten berriz, ai, eske, eman eruxa hasiko gamata. Dano plazada, hauen la leche, junen biazerte. Faltaría más. Bueno, seguimos. Uian, The Champions. Ondoren, Queen taldian abesti bada, eta este es un himno de las victorias deportivas. Esas victorias que Juan Muguerza ganó a Motorrollón. We are the champions. Juanito txapeldun osua izan zen. Baina batzuk igual esaten debe. Mugersan rekorrak ikusitxa, gaur egun emaitza hobia daude. Jode, nos ha fastidiado. Hau oindala 100 urte eta piku dia, historixak, baika, ongo olimpiadetako edozein rekor egalixak konparezun dala 100 urteko rekor batekin. Baina bere garaixan, oindala 100 urte aurra zan txapelduna. Juanito bezala.
Anedota bat kontako zuen, labur. Karreria, kampeonatua, arratzaldian, probia. Eguardexan, Juanito baskatzela, txuleta bekilo, padeta. Benetan, txuletia jan, eta rekorra atarata, irabazi, karreria. Gaur aminoácidos, sales de bismuto, eta kesilas hidratos, txuletia jan eta rekorra. Bueno, beste detalle kurioso bat, Iñaki, ipinizu argazia horren. Betxu, gaur egun, adibidez, ziklistak, metara heltzen dira zenian, besua jasotzen debe, dano dakizuen bezala, ez da? Mugersak, oitxuera basakan. Eltze zanean metara, un salto felino, jota, eta betxu zuen undabai. Tumoria bierda, neke, eta un salto de la leche, betxu. Con las Nike último modelo, ikusten dozue, bitxu saltu irabazi, bitxu zenba jente karrera ikusten. Eta gainera, detaile bago hemen, bitxurie bat, eron bat, emozionota, karnoterra bota egiten. Hor dago, bat eron bat, baina bitxu zenba jente. Saltu da, un fenomeno, un auténtico fenomeno. Bueno, lehen esan dizuet, Juanitok, eta Mariak, eskonde ditzen noski, eta alaba bat, alaba bakarra eukizeren, Kristina. Gaur hemen, gure artean, Kristinan alaba dago. Juanito Biloba, Milagros Arnaiz Muberza. Elgoi barko udalak, kontuan eukitza, ze gogoratzen dugun gaur, nahi dugu, oparitxo bat euderi ematia. Orduan nik eskatuko nuen, alde batetik, Milagrosi, gora itxotzia, alasne da, Milagrosen alaba, laguntzen badio primeran, eta beste alde batetik, Jon Fideurre, Rosi negotzisa, ere isoko da, eta eureri eman modue. Ikusteko zuen, Milagrose, Tolosan dana, baina elgoi bar ez da izten, Elgoi bar, mucho elgoi bar. Segi, aurrera, txalo bar. Campeonato de España, 9 de septiembre de 1917. Juanito, vamos a usted. Primer premio, 1500 metros, Juan Muberza. Hau izan den bezala, baberakola, gano basko campeonato baten irabazi zeban lelena. Hau altxorra da, esto es un tesoro. Eta, Juanito hori irabazi zebanean, bere kluba, klub deportiboa esan, eta klub deportiboari eman zion. Eta, kopau, dao, klub deportiboko vitrinetan. Trofeuetan handago, baina niko nahi dut, Milagrosek hori erbaten deman bezala, oine pare bat pieza faltaria amaitzen da, eukizu eskuartian, aitonan, opari hori eta disfrutan. Hala, segi, oinpa. Alasne, gero hori buelta hu, ez da guriak, Klub deportibo nahi erotibo, baina oin behitzat disfruta hu, kogiakin. Bueno, jarraitzen hau da. Nik ajarrozian amanean, hola papela galtzen zanean, batek beti esaten zan, lasai, papela ez da jaten, eta beti esaltzen da. Bueno, guazen jarraitzen orduan. Ahondoren, sin más, bandia joko du olimpiada. Beste obra bat, japones batek egin dako olimpiada, indartzu da, oso asko gustatzen gata pizian, perkusioa daka papel de masa, eta nik uste dut guzteko jatzuela. Zuentzat, olimpiada.
Gerria duzanian, Juan Muguerza, abertzalia zan, eta gudari bezala kuntzan, bere bataioia zan, hori, beria, batallon de transportes de guerra, kamioekin orduan ere. Kamioekin. Bere lana, gerran hori zan. Eta mungia inguruan zauela, boba batek, jozion eta hanka batek zizkoi dala hazion. Segiduan, basurtoko ospitsalera, erotzen. Orduan, Frankito izuz mariatxiz arezaken informazioa. Irratixak, periodikoa eta eura kontrolatzen zeren. Baina, inaki ipini urrengo arrezixak. Betxo. Hau da, Agencia España, informaciones telegráficas y telefónicas de última hora. Paristik datorra. Eta orduan hemen, esaten, horrek bihatzen zeben handik, honek ezian Franco... Horrek esaten zeben egisa, ze pasatzen zan. Eta hemen irakurtzen dugu, ez da? El ejército vasco resiste a los ataques insurgentes. Gero, beste bat hemen. Intensa actividad en el sector de Bermeo. Eta hemen behian. El campeón español, Juan Muguerza, ha muerto en el frente vasco. El campeón español de cross country, Juan Muguerza, ha encontrado la muerte sobre el campo de batalla. Hortxe amaitzu zan, Juanito, karreria eta bizitza. Holaxe. Osa, tristioa, eta hola entereuzian, ez Frankok eta esan zelako. Eskarek aso inaki hori egin dozulako, laga hori momentuz. Eta, hortxe amaitzu zan, bere. Maiatzak hiru zan, hiru egun aurrera, 37 urte ingo zitzu. Zaken, 36 urtzanean. Terriblia. Alaba txikisa, Tolosan, Andria ere. En fin. Bueno, oin salto bat ingo. Salto potisa. Altzolan, famatuena, altzolan. Famatuena balea dixua da. Eta hori daga, 100 urte, 80 urte edo 60 urte, ni te digo, hor esaten dut Baden-Baden Alemanian, Baden-Baden afizionabatia. Atzolako balneari zu esan, bueno, impresionante esan. Zenba gente, hotel mordua zeuden Atzolan, hotel mordua. Gente, ara etortzen zian aristokratak, ministruak, el marqués de no sé qué, gente, ura jartzera. Sasoia azten zan ekainan batian, eta amaitzen zan urrian, orduan amaitzen zan. Baina Atzola egoten zan, pianisti ezakeen, Atzolan pianisti eta hori egoten zan, eta baile eraten zan egunero, bailes de salon pianistiakin. Bueno, goindala, berrogei urte, bana honik ajarrozian, eta etortzen jata Jose Mari Balanzategi, zeltzen zen duen ez da Balanzategi, bere bingote handizakin, Alvarez eta Renta Launa. Horrezian balean isoko jabiak. Oin ere bitzen gozu Atzolako ura eta Balanzategi soziaz anonima. Jose Mari Balanzategi, etortzen jata, Mójica, estamos haciendo limpieza en el balneario y hay un montón de papeles viejos ahí de música. Y antes de echarle a la basura, igual te interesa. Joder, no tienes nada, por favor, no tienes nada. No te preocupes, urren gaunean handator, maleta handi batekin partituraz beteta. Eta papel askoren artean hauxe esatu zen. Ipini urrengoa, mesedez. Betxo, otro tesoro. Baina hau nik dakate, A mi querido amigo Juan Muguerza, paso doble, es paso doble en el sentido escrito, una marcha. Paso doble askotan marchiari paso doble se dejaba. Por José Albizu, Elgoibar, 15 de agosto de 1917. Vamos a ver. José Albizu, zein zan José Albizu, Elgoibar tarra. Agoratzen zeate Judego Drogelixia, José Judego, Andrea, Luisa Judego, esaten genuen, Luisa Albizu zen hau da. Luisa José Arreba. Eta José Albizu, jaixo zan ere, 1909 urtean. Horregatik, eskola alkarri juntzia, José Albizu eta Juanito, eta oso laguna zian. Bitxu ze historia politxe dan, Eta José Albizuk solfeugua eta berezi hartuekin ikasi zan. Solfeugua eta pianua. José Albizu bulego baten lan etxen zeban, baina uda guztia, balneari zuen pasatzen zeban, pianista bezala. Eta 1917an, ja, Muguerza azidanean, que se sale, eta premixuak irabazten, honek piezatxo hori idazten dio.
oso bi lagun, 17 urtekoa bisa, bat haun krak, Campeón de España bestia pianistia, bakoitza bere arruan, eta idazten dugu, orduan hau, bueno, haurita beste partido gorde initxun ondo, eskertu nian, bitxu, fijatzen duzatxeste, argazki, hori argazki bada, pegauta da. Elgoibar Futbol Club Deportiboko, eta eskudua ere, eskudua da, Club Deportiboko, Elgoibarkoa, Torria eta Irubioz, que, hau da, gainik etxian, vamos, como oro en paño, por supuesto, ondo gordeta. Eta, oindala ba, pare bat hilabete, etorri zinean Feliz, eta berean Aixa eta honetxeke, Mari Biondo, eta esaten ba, Juan Muguerza konzertu etxeko, ni bakator Juan Muguerza piano, baina piano lako da, piano lako. Baina pentsonan, ernez josek bigu. Hartu, bandarako pasau, eta horrekin amaitzuko gaurko konzertu da. Hori familiak ezakizuen, Juanito ezakala, hola martxa bat berari dedikauta. Orduan, eskerrak eman behar dizuet, lehendabizi, Felizi, bera Aixare Ricardo di Juan Mari egotokiko jente, jator hau dana, bideratu debelako, a nivel particular, izan da euren eskaeria, baina, nik uste konzertu hau edara izan dela. Eta baitxare, udalari, beti gure gauzetan parte hartziagatik, beti prest, parte hartzeko, zela ez, Juaniton familixiari, faltaria maz. Tolosatik etorri dira, baina nik uste merezi zegoela, ez da? Nik uste alazne, bai. Bueno, baitxa ere Iñaki Reigosori, bere lan Iñaki ere beti prest, bere batzuetan ez da argazkirik goten, bestaten bat, gaur, hemen lana egon da, eta eskarrik asko Iñaki, bihotzez, benetan. Eta zela ez, zuek dan hori, zuek gure babesa zera delako. Zuek gabe ez gara ezer. Iñaki ipini azkeneko argazkisa. Hecho. Corre azteko prest, una vez más, me fijo. Fibra de grafito. Bueno, eta sin más, joko hori a mi querido amigo Juan Muguerza. Lehen da biziko aldiz, bandian, nik uste dute honek albizu, Jose albizu, banean izo joko zeba, baina pianoa tienan ezakan besterik. Bueno, ondo izan danok, badakizue ekaina 6an, plazan alkartuko gerala danok, Korrontziko konzertu dut zuten, besarkada handi bat, eta beti arte. Agur!